Aspaldiko aiaraldearrak. Uda amaitu da? Ez, baina eguraldiari erreparatuko bagenio... Eta jaiak amaitu dira? Ez! Izan ere, asteburu osoan zehar hurrengo jaiak ditugu. Urduñako Lantiguako jaietan, aurreitzako ekintzak, kaseteak birbobinatzeko lehenengo lehiaketa, kontzertuak eta gehiago. Baranbioko jaietan, txirrindularitza lasterketa, paella eta tortilla lehiaketak, pilota partida aurrentzako jolasak eta kontzertuak. Artziniegako jaietako azken asteburuan, tortilla eta marmitako txapelketak, pilota partidua, kuadrillen arteko herri kirolak, labazuren kontzertua eta bar luze bat. Aiarako etxaurren jaietan, parrillada, erromeria, dantza emanaldia, herri bazkaria eta askoz gehiago. Eta ezin dugu ahaztu, larun batean Kobatako jaiak ospatuko direla. Onaino, agenda titularrak, baina gehiago kuskuseatu nahi baduzue, badakizue. Jo, aiaraldea.euseko agenda atalera. Asteburu honetan ere, euritan dantzan egingo dugu. Hortaz sekulan aspertzen txiberti bekira